Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur platoan Julio Villanueva izango dugu, bera mugitu mugimenduko kidea da. Orain besterik gabe eguneroko edukiekin hasiko gara. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Navarra Sumak Iruñeko haur eskoletan euskararen eskaintza erdia baino gehiagora murriztu duela dio titularrak. Argazkiaren bidez, aldiz, Torraren eserlekua dela eta sortutako Junts per Cat eta ERC-ren arteko hausturak hauteskundeak gerturatzen dituela nabarmentzen du. Horretaz gain, foruzaingoak iaz desagerpenengatik ezarritako 82 salaketa ikertu zituela azpimarratzen du Notiziaseko azalak. Baita, Iruñeak holokausto naziaren biktimak gogoraratu dituela ere. Bestalde, Artatzako kanpineko langile bat 10 metrotako garabi batetik erortzean hil dela jakinarazten du. Notiziasek gainera, Nafarroak trafikoa bere gain hartzen badu, Guardia Zibileko agenteak birkokatuko dituztela dio azalean. Bukatzeko, osasunari ere eskaintzen dio tartea egunkari honek. Kasuaren inguruan, poliziak iruzurren zantzua diru trafikoan eta deietan ikusi duela dio. Eta egungo futbolean, Gallego 2022 arte osasunara etorriko dela jakinarazten du. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Jatorria beste herrialde batzuetan duten 100.000 pertsona baina gehiago foru komunitatean bizi direla dio titularrak. Argazkian, Torragatik secesionismoa gerran dagoela nabarmentzen du. Horretaz gain, online jokoek presentzialek baina adikzio gehiago sortzen dutela dio Diario de Navarrak azalean. Eta bestalde, lan istripu batean Artazan pertsona bat hildela jasotzen du, 10 metroko altueratik erorita. Iruñean, Donibane eta Printzearen Arresiko haurreskolak gaztelaniazkoak izango direla nabarmentzen du. Eta gainera, Nafarroak ingurumena aztertzeko institutu berria duela ere azpimarratzen du azal honek. Futbolean eta osasunari dagokionez, lesioa baino lehenago, Tximi Abila Barçarengatik fitxatzeko gertu ibiliz dela aipatzen du Diario de Navarrak. Eta bukatzeko, Enrik Gallego Getafek utzita aurrealdea indartzeko datorrela dio. Gara egunkariarekin jarrai dezagun. Albiste nagusia, Torraren aulkiak Kataluniako independentismoaren haustura sortu duela da. Argazkian, Euskal Herria Bilduren mahai politikoak lehendakari gai moduan Iriarteren alde egindako apustua nabarmentzen du Garak. Horretaz gain, osteguneko grebaz ere aritzen da azalean. Greba egun bat, baina askoz gehiago izango dela esanez. Eta bestalde, euskarafobia salatzen du. Mahaiak Iruñako 2 haur eskolatik euskara atera eta normalitatera itzulera azpimarratu duelako. Bukatzeko, Auschwitzetik bizirik ateratakoek antisemitismoaren gorakada ohartarazi dutela ere nabarmentzen du egunkari honek azalean, eta Italian Salviniren porrotak ez duela gobernuaren krisia ezkutatzen dio. Berria aztertuko dugu orain. Mahaiaren udalak Iruñeko 2 haurreskolatan euskarazko eredua kenduko duela dio titularrak, eta argazkian Junts per Cat eta ERC inoiz baino urrunago daudela azpimarratzen du. Horretaz gain, Euskal Herria Bilduk lehendakari gaitarako Maialen Iriarte proposatu duela aipatzen du, eta alduguk Rosa Martínez. Bestalde, Garabi kamioi batekin istripua edukita Artatzan hildako langilearen berri ere ematen du. Osteguneko grebari ere tartea eskaintzen dio, greba eta mobilizazio jendetsuak espero baitituzte, 1500 langile batzorderen atxikimenduak jasota. Gainera, inauteriei atal bat ere eskaintzen die gaurko berriak. Bukatzeko, Arabako parke fotovoltaiko handiena lanean hasi dela nabarmentzen du, 55 hektareatan kokatutako 67.200 panelekin. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Navarra Sumak haur eskoletako euskarazko eskaintza murriztuko duela dio albiste nagusiak. Horretaz gain, Artatzako kanpinean garabi batetik erorita langile bat hildela ere jasotzen du orrialde nagusian. Eta honen harira, Ela eta Labek ohartarazi dutenez, lan istripuak ugaritzen jarraitzen dutela ere azpimarratzen du komunikabide honek. Horretaz gain, Nafar gobernuak migratzaileen foroa antolatu du. Nafarroako migratzaileen 150 elkarte baino gehiagori deia egin zaie migratzaileen foroan parte hartzeko. Hain zuzen ere,
Eratzeko bilera asteazken honetan, urtarrilak 29 izango da Iruñeko printzaren gotorlekua egoitzako ekitaldien aretoan. Organo parte hartzailearen eta aholku emailearen helburua da foru exekutiboaren migrazio politikek Nafarroan bizi diren eta beste herrialde bateko jatorria duten herritarren iritzia jasotzea erraztea. Gainera, Nafarroako Oroimenaren Institutuak aurtengo jarduerak aurkeztu ditu. Herritarrekiko harremanetarako departamentuko Nafarroako Memoriaren Institutuak Nafarroako erberesteratzea, ikerketa, oroimena eta artea programa aurkeztu du. Barkatu, hasten naiz, bale? Herritarrekiko harremanetarako departamentuko Nafarroako Memoriaren Institutuak Nafarroako orain bai. Herritarrekiko harremanetarako departamentuko Nafarroako Memoriaren Institutuak Nafarroako erbesteratzea, ikerketa, oroimena eta artea programa aurkeztu ditu. Horrela, erakundeak jardueraz betetako programa bat garatuko du 1936ko kolpe militarraren, gerraren eta diktadura frankistaren garaipenaren ondorio larri, sakon eta iraunkorrenetako bati buruz. Ana Oiok, herritarrekiko harremanetarako kontseilariak, Martin Zabaltzak, bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendari nagusiak, eta Josemi Gastonek, Nafarroako Memoria Institutuko zuzendariak, prentsaurrekoa eman dute programaren 4 jarduera ardatzak azaltzeko. Ikerketaren esparruan, institutuak erbeste aldeari buruzko 2 ikerketa proiektu egitea aurreikusi du, unibertsitateen laguntzarekin. Proiektuetako batek, Abilako Artxibo Militar Nagusian gordetako frankisten informazio zerbitzuen txostenak bilatu eta aztertuko ditu. Eta besteak, aldiz, kontzentrazio esparru nazietara eramandako nafarren zerrenda eguneratuko du. Ildo horretatik, programaren ardatz nagusietako bat memoria zabaltzea izango da. Eremu horretan, hainbat erakusketa egingo dira. Programako erakusketa nagusietako bat Gerardo Lizarraga artista nafarrarena izango da. Haren margolanetan lehen eskutik ikus dezakegu bizi itxaropena pentsamenean eta sorkuntzan jarrita zeukaten herritarrek zer nolako gerra zibila eta erbestealdia bizitu zituzten. Nafarroako erbesteratzea zabaltzeko programa honen barruan, bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen 5. jardunaldian, memoria dute irudiak ikusentzunezko 2. topaketa egingo da. Errepresio frankista jasan zutenen eta haien senideen memoria aldarrikatzen jarraitzeko. Eta horretaz gain, jardunaldi zehatzak egingo dira erakusketekin lotutako gaiei buruz. Eta bukatzeko, Nafarroak Fiturren izandako parte hartzea positiboki baloratu du. Aurtengo balantzea oso baikorra da, Fiturren izan ditugu aurkezpen garrantzitsuak, Europako proiektu berriak aurkeztu die, bai Gaturi, bai Ederbidea, bai Atlantikon baik, bestalde erkidegoekin egin dugun lana estutu egin dugu, bai Camino Ignaziano, Camino de la Veracruz, alde batetik Euskadikin, bestetik Murziarekin, Kanariasekin egin den lana oso interesgarria aurrera begira, baita ere ministeritza desberdinekin bilerak egin die, Konestur dela ere halako organismo bat Pedro Sánchezek nolabait presidituzuna, eta bestalde esan daiteke oso garrantzitsua guretzat atzerriko ofizinekin egindan lana, merkatu berriek bilen, eta hortik bai, nolabait aipatu dezakegu bai Japon, bai Txina eta Korea diela nolabait merkatu berrik, Errusiarekin ja bagenuen lehendik lana, baina ireki dugu inguru hori eta baita ere Amerikako merkatua, New Yorkekin egin dien bilerak oso interesgarriak izan die, San Ferminari buruz, nolabait bidaiak eta antolatzen, gazetari espezializatuekin, eta garrantzi gehiago ematen merkatu hori. Ikusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur goizean, euri apur bat egin dezake ipar partean, bereziki Ipar Euskal Herrian, Nafarroa ipar partean eta Gipuzkoa aldean. Arratsaldean berriz,
zerua lainotuago egongo da hegoaldean, eta baliteke bertan tantaren bat edo beste botatzea. Hala eta guztiz ere, nabarmendu behar dugu euri gutxi egingo duela, eta egunaren zati handiena ateri egongo dela. Mendebaldeko haizea bizi ibiliko da kostaldean, eta arratsaldean indarra galduko du. Tenperaturan ez dugu aldaketa handirik espero behar, nahiz eta kostaldean apur bat egin dezakeen behera. Balio altuenak 10 eta 15 gradu artekoak izango dira. Bihar giro ilun samarra izango dugu. Goizean, zerua lainotuta egongo den arren leku gehienetan ateri eutsiko dio, baina egunaren bigarren zatian fronte bat gerturatuko da. Arratsaldean hodei geruza trinkotu egingo da eta euritara joko du denean. Haizea hegoaldetik sartuko da eta eguerditik aurrera indartzen joango da, bereziki mendebaldean. Haize bolada indartsuenak mende inguruetan neurtuko dira. Tenperaturak berdin jarraituko du. Ikusitzagun orain gaurko eguneko efemerideak. Gaurko egunez, 1225. urtean, Tomas Aquinokoa, italiar idazle, filosofo eta teologoa jaio zen. Gaurko egunez ere, baina 1912an, Jackson Pollock, estatubatuar margolaria, espresionismo abstraktuko mugimenduan nabarmena jaio zen. Gainera, 1931ko urtarrilaren 28an, Lucia Bosé, italiar aktorea jaio zen. Eta bukatzeko, egun berean, baina 1955an, Nicolas Sarkozy, Frantziako presidentea jaio zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Berriobeitirekin hasiko gara. Maria de Maeztu kulturetxean, Ana Txerbaken Formas inusuales, restos del universo erakusketa dago ikusgai ostiralera arte. Kosmosarekiko eta gure planetaren erdigunearekiko konexioa da akuarela grafikodunaren erakusketa honen abiapuntua. Behin erakusketa hau bukatuta, otsailaren 3an, Atena Fundazioaren Meraki emakume begiradak osatzen duten obrak jarriko dituzte bertan. Meraki hitz grekoa da, zerbait maitasunez eta sormenez egitea da, horretan arima jarrita. Kontzeptu ahalduntzaile hori da erakusketa honetako 4 artistaren arteko lotura, Margaret Kane, Romina Lerda, Muniba Mazari eta Frida Kahlo. Margolanak, Atenako musika eta dantza eskolak urtero egiten duen tailer batean sortu dira. Lanek balio erantsi bat dute, sortzaileak dibertsitate funtzional intelektuala duten pertsonak baitira, 4 eta 67 urte artekoak. Horretaz gain, urtarrilaren 31tik otsailaren 5 arte, Aitzoainen Santa Ageda jaiak ospatuko dira, eta laster kaleratuko dute egitaraua. Tokiz aldatuta, Berriozarren Afrikako erretratuak Nafarroan erakusketa bisitatu daiteke otsailaren 10 arte Etxaburua kalean, udaletxearen ondoan. Erakusketak Afrikako pertsonen eta Iruñerrian bizi diren beste batzuen argazkiak bildu ditu. Jarduera honek hiri artibismoa sustatu nahi du, hau da, hirietan kokatutako arte kolaboratiboa eta parte hartzailea hainbat gai azaleratu nahi dituena. Migrazioa, harrera, elkarbizitza, trukea eta elkartasuna. Antolatzaileak Afrika beharrezkoa elkartea eta Berriozarko udala dira. Burlatara pasako gara orain. Gaur Gaztelekun eta Jaietan zer, askari eztabaida egingo dute 5:00. Gainera, gaur ere baina arratsaldeko 6etan, txanpon baten truke kontaketa musikatua egongo da euskaraz haur liburutegian. 3 urtetik gorako haurrei zuzendua eta sarrera librearekin. Burlatarekin bukatzeko, larunbatean, Jose Antonio Avellanen Mi vida es un show emanaldia ikusteko aukera izanen da kulturetxean arratsaldeko 8etan. Bakarrizketako sarrerek 18 euroko prezioa dute aldez aurretik erosiz gero edo 20 eurokoa lehiatilan erosten bada. Iruñako berriekin bukatuko dugu. Jakinarazi dutenez, Iruñeko udalak pixkanaka eta mailaz maila berregituratuko du datozen 3 urteetan Donibane, Printzearen Harresi eta Goiz Eder haur-eskoletako lekuen egungo eskaintza. Donibane eta Printzearen Harresi haur-eskolek gaztelaniazko hizkuntza eredua izanen dute berriro, eta Goiz Eder haur-eskolan ingelesezko jarduerak dituzten gaztelaniazko zenbait leku eskainiko dira. Egungo euskarazko eskaintzari gehituko zaizkionak.
Datorren 2020-2021 ikasturterako udalaren haurreskoletako behin-behineko izen ematean, erakunde autonomoak gaztelaniazko lekuak eskainiko ditu Donibane eta Printzearen Harresi haurreskoletan, baina soilik bularrekoak eta ibiltariak taldeetako ikasle berrientzat. Ertainen eta handien taldeetan euskarazko eredua mantenduko da orain bezala, eta talde horietan hutsik geratzen diren lekuak ohi bezala eskainiko dira. Goizeder haurreskolan leku berriak eskainiko dira, ingelesezko jarduerak dituen gaztelaniazko eredurako, soilik bularrekoak eta ibiltariak taldeetako ikasle berrientzat. Goizeder haurreskolako eskaintza berri horri oraingo euskarazko ereduko ohiko eskaintza gehituko zaio. Eskola bi eredu. Orain gurekin platoan Julio dugu, bera mugimenduko kidea da. Kaixo, arratsaldeon, Julio. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Pasaren astean Donostin izan zineten, ez? Ekintza bat burutzen? Bai, halaxe da, Basque Railway izeneko kongresuan izan ginen, ez ginen konbidatuak, baina bueno, sartu ginen. Izan ere, pentsatzen genuelako, hori interesgarri izango zela hor gure ezezkotasuna ere agertzea, ez? Hain zuzen ere, pentsatzen dugulako nazioarteko kongresu hori zela HT-ren apologia. Eta guretako HT-a betianikan izan da Euskal Herrian eta Nafarroan ere inoiz egindako azpiegitura suntsitzaileena, zarrastaltzeioena, alegia diru gehien gastatzen duna, eta baita ere antisozialena. Orduan, pentsatzen genuen hori, ez? Bai teknikari eta bai politikarien aurrean gure ezezkotasuna agertu behar genuela. Nazioarteko kongresu hau behin baino gehiagotan egin dute, bai Donostin ere, ze ikusten dugu PNV, guretako Partido del Negozio Vasco, aprobetxatzen duela Euskal Y-koa baita ere bere proiekzio nazioartekoa emateko, ez? Eta benetan diru asko gastatzen dute olako kongresuetan, hori ere salatu behar da. Eta hori aprobetxatzen dute eskaparate moduan, ez? Beraiek gainera bideo bat bota zuten esanaz Europa mailan gobernu erregional batek egiten duen kasu bakarra da, ez? Osea, HTA bere osotasunean, orduan, pentsatzen genuen arrazoi askoengatikan hor egon behar genuela eta hori egin genuen, hain zuzen ere, justo aurkezten ari zirenean, batzuk jo ginen holtzara eta eten egin genuen ekitaldia, eta gero beste batzuk berriz publikoen artetik ere eskuorriak banatu zituzten eta hor egon ziren ere euren diskursoa eteten, ez? Orduan 3 etenaldi lortu genituen eta gainera esan beharra dago ere eurek ez zutela aurreikusten olako protesta izan zitekenik eta orduan hor egon ginen iaia 10 minutuz etenaldia eginaz, ez? Osea, orduan, nik uste ongi atea zela ekintza. Eta kongresu horretan ikusle moduan ze jende zegoen? Bai, kongresu horretan lehenik eta behin, aurkezpen lana egin zuen Josetxo Goia alkatea, Donostiko alkateak, anfitrio gisa, eta gero baita ere baziren Arantxa Tapia da garraio sailburua, EAE-koa, eta gero baita ere, sorpresaz, guk ez genekigun etorri behar zuenik ere, Espainiako ministroa Ábalos jauna, hori da leno
fomento edo deitzen zena, orain garraio ministroa. Orduan, nik uste berak ikusi zuela, gutxienez badagoela Euskal Herrian badagoela oposizio bat HT-ri eta hori nik uste importante izan zela ere. Hala ere, haiek jarraitzen dute? Bai, horiek tematuta segitzen dute, hain zuzen ere kongreso horren lelo nagusia zen HT-a martxan jartzearen erronkak, alegia eurek ikusten duten ja nahiko gauzatua dutela azpiegitura, alegia nolabait lurra nola egokitu azpiegitura hori egin dadin, baina guk ikusten dugu oraindik asko falta zaiela, lehenik eta behin hiriburuetako sarbideak egin gabe dituzte, eta hori oso lan konplexua dira, gehien bat Bilbo eta Gasteizen. Hor lurrazpitikan egin behar dute, gainera sekulako inbertsioa behar dira, 800 milioi euro Bilbon esaten dute, beste horren beste, zertxo bai gutxiago Gasteizen, baina diru handiko kontuak, konplexotasun handiko lanak ere, lurrazpian egin behar dituztelako. Eta gero ere Euskal Y-koko lotunia ere, Bergarako lotunia deitzen dena, hori ere udalaitz, badago hor mendi bat, udalaitz izenekoa, eta horren azpian egin behar dute. Hori da mazizo karstiko bat, eta ur asko ibiltzen da hortik, akuisferotatik, eta orduan pentsatzen dugu lan handia izango dutela, urak behar bezala bideratzen, eta ikusten dugu oraindik asko falta zaiela, eta gure deialdia hori da, nolabait segitu behar dugula borrokan, segitu behar dugula salatzen, eta oraindik urtek eta urtek badituztela lan egin beharra, esaten dutenean data bat, inoiz ez dute betetzen. Azkeneko urte hauetakoa izan da, 2023an bukatuko zutela. Ja orain ministro jaunak Abalosek esan zuen oso... Ez dola uste, ez? Bai, ikusten zuela ezinezkoa, baina nolabait muga bat jarri behar zela, nolabait presioa pixkote egiteko, baina argi eta garbi dago hau ez dela datozen 5 urteotan bukatuko, eta horregatikan esaten dugu hori ez. Gainea, holako azpiegitura benetan hondamendira garamatzala hori argi dago, ez? Ikusten ari gara gainera, hori ezin dute izkutatu, aldaketa edo emergentzia klimatikoaren aurrean gaudela, hori ja inor ezin du ukatu, Trumpek segitzen du ukatzen, baina paiasorena egiten ari da. Eta gero beste hainbat faktore erakusten digutenak benetan kolapso zibilizatoriora garamatzatela. Eta hauek oraindik temati segitzen dute azpiegitura hauek bultzatzen jakinda CO2 kopuru ikaragarria botatzen dituztela, bai eraikuntzan eta bai funtzionamenduan ere. Orduan pentsatzen dugu badela garaia benetan serioski hartzeko, ez bakarrik emergentzia klimatikoan gaudelako. Emergentzia klimatikoa da sintoma bat, ez? Baina benetako gaitza da, benetan gizarte hau ez dela eramangarria, ez? Eta nolabait badela garaia, guk aldarrikatzen duguna da, badela garaia benetan gelditzeko, ez? Eta aztertzeko, eta benetan hausnartzeko, eta eztabaidatzeko denon artean zer egin behar dugun, ez? Ameldegitikan beiti joan ez gaitezen, ez? Hori da gure proposamena, ez? Eta aipatu dituzun zailtasun hauek, adibidez hiriburuetako sarrerak eta bar, zer esaten dute horien inguruan? Bueno, beraiek temati segitzen dute. Ez dituzte zailtasunak ikusten, ala? Bueno, zailtasunak bai, baina beraiek planteatzen dute erronka ingenieritzak
erronka gisa, osea, nik uste beraie nolabait beti danikan planteatu izan dute, bai, zailtasuna badaudela eta baino eurek arro esaten dute, erronka moduan eta hori gainditu inen dutela eta bar. Gainditzeko teknologia badute, biztan da, baino azkenian gu denok itota beteko dutela edo bete nahi dutela, ez? Orain Urkullu jauna, gainea hori, Urkullu jauna anfitrio izan nahizun, azkeneko momentuan bertan bere utzi zuen, bere presentzia eta hola, baina guk Urkullu jaunari esan nahi genion hori, ez dela garaia zugaitza landatzen hasteko berak egiten duen bezala Forondako zelaietan, ez? Nolabait emergentzia klimatikoa eta beraien aurkako borroka hori irudikatzeko zugaitz bat landatzera joan zela. Benetan da gauza serioa dela eta guztiz itxurakerian oinarritutako politika daramatela, ez? Esaten dutenean, bai, emergentzia klimatikoaren aurkako borroka egingo dutela, eta emergentzia klimatikoaren aurkako borroka egiteko olako azpiegiturak bertan bera utzi behar dira, lehenbiziko momentuan, ez? Orduan, orain greba orokorrari begira, argi eta garbi, 11 arrazoia dugu, hori ez, grebara joateko, baino horietako bada, benetan, zemento politikarekin hautsi behar dugula. Hautsi behar dugu, ze gure espezie bezala, gure etorkizuna kolokan dagoelako, eta benetan, hori, nik uste erabakiak hartu beharreko momentuan gaudela, ez? Erabaki gogorrak eta benetan gure bizimodua aldarazi behar dutenak, baina nik uste beharrezkoa dela. Bai, beste gizarte mota bat, beste konsumo mota bat, beste produzio sistema bat, beste harreman sistema bat, justizian oinarritua, benetan naturaren errespetuan oinarritua eta herri guztiak errespetatuz. Ezin da olako ipar industrializatu batek menperatu hori, ez? Egualde pobre edo gero eta pobretoago bat, ez? Osea, hori nik uste aldatu behar direla errotik hori, ez? Personen arteko harremanak, produzioa, konsumoa, eta barez. Eta orduan uste duzu greba tresna egokia dela? Bai, pentsatzen dugu, hori horregatikan bat egiten dugu greba honekin, esaten dugu 11 arrazoi dagoela, eta, Urkullu jaunak esaten duenean greba politikoa dela, onartu behar da. Onartu behar da, ez dela bakarrik sindikala. Guk adibidez, argi eta garbi dugu, benetan, gure errebindikazioa greba honetan presente egongo direla, hain zuzen ere, gure bizitzaren etorkizuna bermatu nahi dugulako, ez? Eta justizian eta errespetuan oinarritutakoa, ez? Aldiz, patronalak eta gobernuak, Eusko Jaurlaritzak ja esan du, Urkulluk esan zuen zegoela motiborik, eta grebara joateko, guk aitzitikan esaten dugu, hori ez, beste politika batzuk ezarri behar direla, ez? Orduan horregatikan greba orokorrean egon gara. Beraz, uste duzu obrak dauden egoeran egonda, oraindik gelditu daitekeela? Nik uste baietz. Oposizioaz gain nik uste momentu batean iritsiko dela kolapso bat. Kolapso, ekonomista asko ja iragartzen ari die, ja bigarren krisialdi bat. Nire ustez ez da krisialdi puntual bat, nik uste ja krisialdian sartuta gaudela, gertatzen dena krisialdi horren baitan pikoak daudela, ez? Baina, momentu batean iritsiko da eguna nun ezin izango dugu ez
adibidez, petrolioaren pikoa argita garbi dago, gero eta gutxiago dugu, gero eta garestiago izango da piko hori, petrolio prezio hori, eta horre guztiak krisialdi energetiko batera eramango gaitu. Karo, olako azpiegiturekin segitzeko behar da petrolio pilo, ez? Orduan gero eta garestiago izango da. Orduan, olako azpiegiturak azkenian aurrera eramateko, horrek guztiak suposatuko du jendexearen edo langilegoaren pobretzea, gero eta handiago izango da. Azkenian gero eta diru gehiago eta gero eta prekarizazio handiago beharko dute, eta orduan momentu batean iritsiko da nun olako azpiegitura asko eta asko bazterrean gelituko direla. Eta ez da beranduegi izango igual. Ikusiko dugu datozen urteotan nola izango den, baina ekonomista askok eta esaten dute hori 10 urten buruan nolabaiteko etenaldi bat izan behar dela, ez? Eta ez da beranduago izango, hemendik 10 urtera? Ikusiko dugu, agian lortzen dute martxan jartzen, baina benetan gero ikusiko dugu, nola hemendik 10-15 egunera zenolako gizarte mota dugun, hori da ikusi behar duguna, ez? Pentsatzen dugulako sostengu fisiko askorik igual ez dela izango, ez? Olako bizimodua gaur daramagun bizimodua eramateko. Beraz, zuek behintzat jarraituko duzue? Bai, eta guk nolabait sistemaren kontraesanak azalarazten segitzen dugu, pentsatzen dugulako arrazoia dugula, eta gainera pentsatzen ari gara gero eta gehiago ekozida guztio hauen aurkako epaiketa bat izan behar dela. Ez da ahaztu behar PNV bezalako, PNV edo, nolabait alderdi desarrollo zale guzti hauek nolabait epaitu beharko ditugula gure bizimoduaren etorkizuna kolokan jartzen ari direlako. Eta bere garaian nazien aurkako Nuremberg famatu horren epaiketaren antzeko bat egin behar zaiela irresponsable guzti hauei, politiko guztiei, esan behar da bere izena eta abizen guztiak, ez? Benetan, hondamendi katastrofiko honetara garamatzaten neurrian epaitu beharko ditugula, noiz edo noiz. Eta benetan, hori, katastrofe horien errudunak bakigu zeintzu diren, ez? Multinazional guzti horiek, politiko guzti horiek, eta orduan horiek nik uste noiz edo noiz berandu edo ez horren berandu, baina noiz edo noiz errudunen bankilloan zerarazi behar ditugula, ez? Geroz eta jende gehiago dirudi dagoela horrela klimarekin eta ingurumenarekin, ez, kontzientziatua. Nik uste gazte jendeak ikusten duelako benetan bere etorkizuna oso iluna dela. Eta argi eta garbi gazte jendea ari da mugitzen, ez, olako gauzetan. Da, momentu batean, zibilizazioan nik uste momentu bakarrentakoa, nun jendeak ikusten dula bere gurasoen bizimodua baino okerragoa izango dula. Ze oain arte izan da nolabait ez konsumo aldetik eta gure gurasok edo gure aitonamonek ikusten zutela bere ondorengoek hobeki biziko zirela, baina eske justu orain momentu honetan ari dira belaunaldi berriek ikusten benetan ez dutela etorkizunik, ez dutela lanen prekarizazioa gero eta handiagoa dela, gero eta esklabutza modernoago dagoela, gero eta gehiago, gero eta benetan planetaren muga biofisikoak gero eta nabariagoa daudela, gero eta
Orduan, benetan, jende gaztea ez bada mugitzen, kolokan jar ditekela dena, ez? Dena. Gaur ikusten dugun bizimodu hori ezin izango dugu eraman, ez? Bueno, eta esan duzun bezala, orain mugitzeko lehenengo aukera hau da greba, ez? Bai, hori da, horregatikan, gu ari gara jotake, greba gehien bat hori esan duguna. Greba honen leloa da bizitza, lan eta pensio duinak. Gaur egun pensionistak behitu nola dauden, eta gazte jendea lana ezin aurkitu, prekarizazio gero eta gehiago, eta bizimodua ere, gero eta prekarizatuago, eta orduan ikusten dugu, badela arma bat, eta ikusita adibidez Frantzian zenolako mobilizazioak egiten ari diren, eta gobernuak baldintzatua duela bere ekin moldea, eta pentsatzen dugu, historikoki greba izan dela oso tresne importante bat, ez? Eta biztan da, ez dela bakarrik langileari dagokion kontu bat, baita ere pentsatzen dugu, hori, ez badirela motibo sozial asko, gaur egun jende asko oso gaizki dago, eta langabeziaz aparte badago 10% bat pobrezi eta esklusio sozial egoera oso bortitzean bizi dena, eta benetan hau ezin da onartu, eta nik uste kaleratzea behar dugula, 30ean. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, ala besterik gabe? Besterik gabe, jendea animatzea, benetan lurraren aldeko mugimenduetan parte hartzeko, gure etorkizuna kolokan izan daitekelako, ez HTA da paradigma horietako bat, baina badago hainbat eta hainbat borroka egin behar duguna, besteak beste, hor Salo irratiko esparru inguru hortan, hor daude erdiz, arrobiak, hor daude adibidez arostegia, proiektu espekulatzailea, badire, orduan pentsatzen dugu benetan gure bizitza eta bizimodua kolokan dagoela eta lurraren alde borrokatu behar dugula. Mila esker, Julio, hona etortzeagatik eta gurekin egoteagatik gai honi buruz hizketan. Eskerrik asko. Errepasatu dezagun aste hontako agenda. Gaurtik ostegunera arte, 5:00 6:00 dantza, garaikide eta tailerrak egingo dira Juslarrotxako Zibiboxean 6 eta 8 urte bitarteko haurrentzat, eta izen emateak 3 euro balioko du. Gaur, gainera, Burlatako liburutegian kontaketa musikatua egingo da euskaraz arratsaldeko 6etan sarrera librearekin. Horretaz gain eta gaur ere, arratsaldeko 7etan, Izaskun Ibarrak Hitz Iriarte abeslaria eta kultur eragilea elkarrizketatuko du Nafarroako liburutegian Hitzak solas izenburua duen jardueran. Ostegunean bestalde, Kamixibairekin ipuin kontalaria egongo da San Francisco liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan 4 urtetik gorako haurrentzat eta sarrera librearekin. Ostiralean, Bardoak Nafarroako taldekako bertsolari txapelketa hasiko da Txantreako Euskaldunon biltokian. 7:30 izango da eta sarrerak 5 euroko prezioa izanen du. Ostiralean, 8etan, Ganbera hirukote berritzaileak ikuskizuna eskainiko du Atarrabiako kulturetxean. Sarrerek 3 euro balio dute online eta 4 euro lehiatilan erosiz gero. Bukatzeko, urtarrila osoan zehar, urtarrilaz ospatzen ari da Sanduzelaiko Zibiboxean jarduera desberdinekin. Eta Ziudadelako labean 3 hari hori erakusketa dago ikusgai. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko, Revolta Permanent taldearen bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte.
txarteko tarteak, zure airez betetzeko utxuneak, baina errezito nindute. Zabaldu nituen saie txarteko tarteak, zure airez betetzeko utxuneak, baina errezito nindute. Errezitotzen. Arnastean sutea begietan, airerik ez dudanaren zuen kontranoa, erruzitoko zaituzte. Arnastean sutea begietan, airerik ez dudanaren zuen kontranoa, erruzitoko zaituzte. Erruzitotzen. Burn it down, blaze down, burn, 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 burn it down, blaze, burn. Burn it down, blaze down, burn, burn. When everybody burns, then the job is done. Burn it down, blaze down, burn, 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 burn it down, blaze, burn. Burn it down, blaze down, burn, burn. When everybody burns, then the job is done. Zuak izkali zituen zuen katea, baina erruzito nindute. Eskatu ninduen gurutzorren pisua, zuak izkali zituen zuen katea, baina erruzito nindute. Zuen apologia suntsitu nahi dut.